orduan bizi nintzeneko Basauriko etxera azaldu zen behin, eta sukaldean kantatu nizkion. Begirai ezu, intzena olako kantua kantatu nizkion gitarra espainola batekin. Nik uste inpresio gutxi egongo dira, hain atseginak, norberaren hitzak musikaren entzutea baino. Zirrara bat, eragite izu, ze ondia da ne ustez hitzentzako eta poesiantzako, ondia da musika izatea. Hoi da, agian ezin da gehiago eskatu, Intzena biharra jazaren gurutzak eta gaudu da hautsidan fora. Agian, ez dut esango gehiena, tontakeria izatea orain maximalista izatea, baina izugarri maite denik letra hori. Uste du benetan sakona dala, hola esatea baldin badaukat, ez? Batzutan, mezu zuzenak eskertzen ditu entzuleak. Bestetan ordea, misterioak ezkutatutakoak nahiago ditu. Eta pentsatzen jarrita, zer ote da anfora? Eta are gehiago, zer ote da anforaren barruan gorderik dagoena? Hori da, ze etena egondan, ze etendura egondan, gure gurasoen mundutik, gure gurasoen gandik gugana. Horrek, oandikan ere, zer pentsa handia ematen dit. Bere lehen gutun erromantiko osatu zuen, sekretaria lotxa.